Zorionak Euskal Herriko txapelduna, lau egun gogortak gero, laugarrenean, bidazio itzulitik kanpora, etorri da garipena. Nola joan da gaurko eguna? Bai, azkenan atzo egun txarra eukinun, gaur hasieratik hanka honako ikutut eta azkarra eraman nahi nun, eta hasieratik atakera jo naiz ez. Mintegirekin joatu nahi genuen, portuan jarri naiz tiraka bere ritmo jartzeko, eta ikusi sentsazio onak nitula, probatu inde eta goraino metaino ez. Beraka, erabakia lasterketa gehien bat. Hoi da, beraka ondo kontrolatzeut, eta hor junda karrera ez. Txituako 2 kilometroiek agonikoak ingo zitzaizkizun, ez? Bai, azkenean rekta ikusten un meta eta atzea biratzen un hor zetozten, eta iaia. Maiatzeko lehenengo garaipena, polita benetan, baina maiatza oraindik ere asko esateko dauka, batez ere bukaeran, zuek Italia eta Nafarro artean ibiliko zaretela. Bai, hori da, orain Nafarroko itzulia daukegu, Giro bai, a ber, nola joazen. Zorionak. Eskerrik asko.